Bermeo aurtengo euskaraldia lantzen dabil eta ostegun honetan bilduko da ekimen honen batzordea hainbat gai lantzeko. Izan ere, kulturetxeko gaztelekuan egingo da bilera ostegun honetan. Bilera honen helburua bigarren edizioa beteko duen ekimen hau pixkanaka definitzen joatea izango da. 2019ko azken hilabeteetan Euskararen eguna antolatzeko lehen pausuak eman zituen Bermeoko batzordean herriko euskaltzaleak, elkartetako ordezkariak eta udala ordezkatuta daude. Bada lantalde honek zehazteko dauzka azarora bitarte egin beharrekoak. Entitateen argiguneak zelan martxan jarri, herritarrak eta bereziki gazteak euskaraldira erakartzeko ekintzak definitu, hauek nola komunikatu. Osteguneko bilera izango da hurrengo hitzordua eta bertan hainbat gai jorratuko dira. Besteak beste galdera hauek erantzuten saiatuko dira. Nolakoa izango da 2020ko euskaraldia? Zer egingo dugu Bermeon? Nola antolatuko gara? Noiz elkartuko gara berriz? Bilera martxoaren 5ean izango da arratsaldeko 7etan.